Kaixo, nire izena Jokin Alberdi da eta tokatzen zait Alfonso Dubasek prestatutako gaitasunen ikuspegi gaineko lehen saio hau zuei euskeraz aurkeztea. Hasierako ikasgai hau teorikoena da eta horregaitik arreta berezia eskatuko dizue. Ikasgaian eta ikastaroaren zehar aldaketa proposamen alternatibo bat aurrera eramateko kontuan izan beharreko ideiagako batzuk aurkeztuko dizkizuegu. Proposamen alternatibo baten aurrean gaudela, baieztatzeko lehen baldintza da proposamen honek izaera normatiboa izatea da. Hau da, bai ala bai, proposamen honen helburuek barneratu behar dute gizarte justuago baten ideia. Beraz, helburu hauek aurrera eramateko aldaketa planteatzea beharrezkoa da. Eta bestaldetik aldatzeko proposamen hau operatiboa izan behar da. Edo beste modu baten esan da, ideiak errealitatea bihurtzeko aukera egon behar da. Aldaketa prozesuak bultzatuz, benetako inzidentzia lortzea da gure helburu. Beraz, ikasgai honetan proposamen alternatiboak aurrera eramateko tresna batzuk eskaintzen dira. Ikuspegi alternatiboak formulatzeko tresnak, ikuspegi alternatibo horietatik abiatuta errealitatea aztertzeko tresnak, eta errealitate horren aldaketan parte hartzeko tresnak. Ikastaro honetan, izaera kolektibo aspektu zentrala da, jokoan dagoena estrukturen aldaketa. Gure erronka nagusitako bat, jarrerak, baloreak eta erakundeak aldatzea da. Eta horretarako norbanakoek balore eta konpromesua mankomunak izan behar ditugu. Zentzu honetan, gizarteen egitura sozial, politiko eta ekonomikoa ondo ezagutzea oinarrizkoa da. Eremu ezberdinetan ari diren indarrak eta haien arteko loturak eta harremanaz gain oso garrantzitsua da balore, jarrera eta sinismen dagozen ereduak azpian eta agerian dagozenak ondo ezagutzea. Aldaketara eramaten duten dinamikak ulertu nahi baditugu, erakunde formal eta ez formalen funtzionamendua ulertzea beharrezkoa da. Komunitate baten pertsona, talde eta aktore ezberdinen harremanak ulertzeaz gain, testuingurua ere ondo ezagutzea derrigorrezkoa da. Gure azterketaren fokoa lurralde edo tokiko ere museatzetan egongo da, non erakunde ezagutza baliabide, geografia, kultura eta historiaren kombinazio konplexu bat ematen dan. Tokiko eremu hauetan komuneko proiektuak eraiki daitezke. Eta proiektu alternatibo hauek ezin dira isolamenduan eraiki, inguruarekin harremanetan baino. Hau da kontuan izan behar ditugu bai gorantzako harremanak, estatuarekiko harremanak, edo behar bada nola gure tokiko proiektuak globalizazio ezberdin bat eraikitzera laguntzen digun, eta nola globalizazioa gizatear eta justuago bat eraikitzea laguntzen digun, baina baita ere tokiko eremuan. Hau da, proiektu alternatiboek komunitate eta lurraldearen zentzua berriro aurkitzera lagundu behar digute. Baina aldaketa prozesuak, konplexuak eta bereziki iragarrezinak dira. Askotan ezin dugu azaldu nola agertzen diren aldarrikapen mugimenduan, ezin dugu azaldu gatazkak mota berriak nola sortzen diren, ezta zaila da jakitzea zergaitik eragile berriak martxan hasten diren. Aldi berean, prozesu globaletan, dinamika berriak sortzen dira, zentzu tokiko gizarteetan eragina zuzena daukaten. Alternatiboak eta kritikoak diren prozesuak aztertu nahi baditugu, aldaketa sozialari arreta gehiago jarri behar diogu. Baina ez da arrasa, gizarte aldaketa hau prozesu sozial eta norbanako ekimenen dinamika konplexu baten emaitza direlako. Aldaketari aurre egiteko, arazo konplexu eta madarikatuei aurre egin behar dizkiegu. Beraz, azterketarako eredu berriak behar ditugu. Betiko enfoke edo hurbilketak ez dira proposak azterketa hau egiteko. Egoerak eta realitatea asko aldatzen direlako. Arazo konplexuak gatazkan dagozen helburuak dituzte eta teknokratikoki ezin dira konpondu arazo hauek. Gure ikuspegia handitu behar da, eta onartu behar dugu gizarte prozesuak hobetu ulertzen direla tokiko gizartetik jakinda ere gizarte hau sistema konplexu bat dela. Azkenik, ikasgaiaren beste garrantzizko ardatz azpimarratu nahiko nuke. Hau da, nola uztartu norbanakoen gaitasunak eta gizarte baten gaitasun kolektiboak. Joera beti zen da gaitasun individualak beren aldetik doazela, eta gaitasun kolektiboak beste bidetik doazela. Gure abiapuntua beste bada. Gizakiak harremanetan existitzen direla mantentzen dugu. Eta pentsamendu liberal tradizional eta neoliberalari kontra eginez, uste dugu gizakiek ez datozela mundura eragile independiente, autosuficiente edo autonomo bezala. Feminismoak erakutsi digu ze garrantzian duen ikuspegi erlazionala, eta ikuspegi erlazional honek botere harremanetan arreta jartzera eraman gaitzu.
arrasa, generoa, ezgaitasun eta beste faktore batzuk pertsonen alduntzea murrizten dute eta baita bere agentzia edo aldaketak egiteko gaitasuna. Norbanakoen ikuspegi alde batera uzten dugunean eta norbanakoen harremanetan fijatzen garenean beste aukera batzuk sortzen dira teoriarekiko eta politikarekiko. Beste modu batzuk ditugu arazoei moralki modu egokiagoan erantzuteko eta gure gorputz beharrak kontuan izateko. Lehenengo ikasgai hau honetaz doa, ia interesatzen zaizuen. Eskerrik asko eta gero arte.